Lehenik eta behin, benetan eskerrik asko etortzearren, guretzat ere oso garrantzitsua da horrelako tailerrak egitea, ze, espero genuena pixka bat da, guk hemen kezka batzuk edo zuei azaltzea, baino batez ere nahi duguna da zuek, emakume bezala batez ere interesatzen zaiguna da, ze ikuspuntu duzuen ikustea, eta gero, pixka bat, hizkuntzaren gaia, askotan, esan dezakegu beste plano batean edo bigarren maila baten uzten dugula, ez? Eta zuei ere, horrekiko, egunerokotasunean ze kezka sortzen zaizuen ikustea. Hori batetik, eta bestetik izango zen, pixka bat, erradiografia bat edo egitea, Euskal Herrian momentu honetan zein egoeratan gauden, gurera datozenak zerekin aurkitzen diren, eta batez ere, hori gurera datozenak zerekin aurkitzen diren, baino pixka bat ikuspegi horretatik bakoitzaren motxilak badara matzagunak, ez? Zen neketsuak egiten zaizkigun askotan emakume bezala eta euskaldun bezala, hori imaginatzea ere, kanpotik datorren emakume bati motxila hori are pisutsuagoa egiten zaiola, ez? Orduan, lehenik eta behin, ekarri dizuet ona Europako mapa marabilloso hau. Ez da oso ongi ikusten, kolorez berdina daude, zenbakiak hau bestea, baina pixka bat, asalarazi edo nahi nuena zen, Europan bertan, baditugula, noski, daude inposatu dizkiguten estatu horiek, estatu horietan badaude hizkuntza batzuk ofizialak direnak, baino gero bestelakoak ere badaude. Momentu honetan, Europan daude 57 hizkuntz komunitate, gero badaude hizkuntz komunitate horiek 57 horiek lurralde edo eremu zehatz batzuei lotuak daude, eta gero badaude beste 10, adibidez, laponiarra edo ijitoena adibidez, ez daudela lurralde eremu zehatz bati lotuak, baina hizkuntza komunitateak dira, ez? Eta hori, ze garrantzitsua den ere, hizkuntza guzti hauek, kasu honetan Europako mapa ekarri dugu, baina adibidez Amerikakoa jartzen badugu, terriblea da mapa eta koloreak elkarren gainean daude, zenbaki pila daude, eta hori ez, ze balorea hartzea, munduan zenbat hizkuntza dauden, eta azkenean ere transmititzea, hori ez, hizkuntza batek ez duela besteak baino garrantzia gehiago edo balore gehiago. Azkenean, hizkuntza kontuan hartzea badela ere pertsona bera kontuan hartzea. Esan nahi dut, hizkuntza bai komunikaziorako tresna bat da, baino bada ere pertsona bakoitza garenaren parte, ez? Izaera baten parte, kultura baten parte, eta askotan, botere harreman horietan bata bestearen gainetik jartzen denen heinean, gaudela esaten ere, pertsona horrekiko zapalkuntza bat dagoela. Ez bakarrik, ez da hizkuntzarekiko zapalkuntza bat da, pertsonekiko zapalkuntza bat, ez? Ekarri dizuet pixka bat, giza eskubideen deklarazio unibertsalak esaten duena, eta hizkuntza gutxituen Europako gutunak. Ekarri dizkizuet hauek, pixka bat ikusteko, beste eskubide batzuetan bezala, gertatzen dana, ez? Gauza badala, askotan legeetan, araudietan agertzen dana, eta gero beste bat izaten dela, benetan, legeak gauza bat ezartzeak askotan ez duela bermatzen eskubide horren errespetua, ez? Giza eskubideen deklarazio unibertsalak esaten duena da hori pertsona hori dagozkiola, askatasun hori. Ez da inor bereziko, arraza, larrokolorea, sexua, hizkuntza, erlijioa, ikusten duzuen bezala, hori izaten du, baina ikusten dugu gure egunerokotasunean, arraza, larrokolorea, sexua, hizkuntza, erlijioagatik pairatzen ditugula, eta era berean guzti horiek, zapalkuntza guzti horiek elkarlotuak daudela, ez? Eta bestalde badugu Europan, badugu hizkuntza gutxituen Europako gutuna. Hemen esaten da, parteek, gutuna hau sinatu zuten parteek, konpromiso hartzen zutela ezabatzeko gutxiengoen hizkuntza baten erabilerari dagozkion bereizketa, baztertze, murrizketa, nahiz lehentasun bidegabe oro. Hau, Espainiar Estatuak sinatu zuen eta ratifikatu zuen, berretsi zuen. Zer esan nahi du horrek? Bete beharko lukeela.
ikusten duzue, hor jartzen duena, gure egunerokotasunean ikusten dugu Espainiar estatuak ez duela betetzen, ez? Eta gero pixka bat, eta gero bestalde badugu Frantziar estatua, ez dut aipatu agian hasieran, baina hona ekarri duguna da hori Euskal Herriek osoko ikuspegia bai. Aipatuko dugu bai Nafarroa, Ipar Euskal Herria, EAE, uste dugulako hori ikuspuntu global hori ere badagokigula, ez? Da Frantziar estatuak ez du ez da ratifikatua Europako itun hau. Ez ratifikatua, sinatu zuen, baina berretsi gabe du, beraz, ez du aplikatzen. Aizpea. Vale. Eta esan dugu hizkuntz komunitate horiek, estatu guzti hori, eta ze egiten dute, ze gestio egiten dute hizkuntzekin inposatu dizkiguten estatuek, ez? Esan dezakegu batzuek nolabaiteko aitortza egiten dietela gutxitutako hizkuntza horiei ere, eta nolabaiteko aitortza askotan legeen bidez garatzen dute, baina egia da lege horiek ere ez digutela bermerik ematen. Esan nahi dut, Nafarroan nolabaiteko aitortza badugu, baino, gero ikusiko dugu zeineratakoa da Nafarrokoa, baino ez dute bermatzen, benetan eskubidea ez dela zapaltzen. Nolabaiteko aitortza hori egiten dutenen artean, aipatu behar da, edo norbanako printzipioa, hau da, eskubidea norbanakoaren arabera, norbanakoari aitortzen zaio, edo bestela lurralde eremuari. Hau da, EAEn adibidez, lurralde baten, administrazio baten azpian, pertsona guztiek dituzte eskubide berberak. Nafarroan aldiz, ez, hiru eremuren arabera, orduan, pertsona batek dagoen eremuaren arabera ditu eskubideak. Esan nahi dut, pertsona hori lehitzan badago, eskubide batzuk ditu. Iruñera jaisten bada, eskubide horiek murrizten zaizkio. Eta Tuterara jaisten bada, ja, ez du eskubiderik. Hori da pixka bat, Nafarroko eredua, ez? Eta gero badaude beste herrialde batzuk, ez dutenik zuzenean, ez dute aniztasunik onartzen. Hori da kasua, lehen aipatu dugu Frantziaren kasua, Frantziar estatuaren kasua, eta adibidez Turkiaren kasua ere izango litzateke. Eta Euskal Herrira etorrita, zer, aizpea pasatu pixka bat. Esan dugun bezala, hori, Espainiar eta Frantziar estatuak, gure ustez, hori, eskubideen zapaltzaileak dira, beraien konstituzioetan jasotakoak. Batetik, Espainiar estatuko konstituzioak ezartzen duelako gaztelania dela Espainiar estatuko hizkuntza ofiziala, gero aitortza badute bestelako hizkuntza, baina gaztelania da. Eta Espainiar guztiek dute gaztelania jakiteko betebeharra eta erabiltzeko eskubidea, batez ere jakiteko betebeharra. Eta hau oso ongi plasmatzen da gurera datorren pertsonek naziotasuna edo lortu nahi dutenean zer pasatzen denez. Azkenean, eskaintzen zaiena da, inposatzen zaiena da, hau da dagoena, da gaztelania. Egiten zaien azterketa hori dena, adibidez uste dute Akademia Cervantes delakoak egiten du, eta denbora guztian probatu behar dutena da gaztelania dakitela, eta beste astakeria batzuk ere Espainiako kulturari eta bestelakoi buruz. Baina azkenean pertsona hori, gurera datorren pertsona horri ere, Espainiak argi eta garbi esaten dio, nik gaztelania ematen dizut. Orduan, ikuspegi hori ere argi izan behar dugu, ez? Askotan, pertsona askok esaten dutela, kanpotik etorri zara da, zeba ez duzu ikasi edo, da ere, berari zer eman diote edo zer inposatu diote, ez? Eta bestalde, Frantziar konstituzioan ere badugu, eta hori argi eta garbi izaten da, errepublikako hizkuntza frantsesa dela. Gero, badago aitortxatxoren bat edo azken urteetan egin diote Frantziako hizkuntza ondareak bezala aitortu direnak, baina egia esan horrek gero ez du inongo eraginkortasunik egunerokoan edo aitortza edo legeari begira, ez? Orduan gero aizpeak igual hobe azalduko diguele ere, ze pausu eman diren hor. Eta nola zapaltzen dituzte eskubideak emakume hori, lehen esan duguna, ez? Bakoitzaren motxila hori gero eta handiago egiten dela. Azkenean gurera datozenak ere, gero aipatuko ditugun oztopo guztiei aurre egin arren eta euskara ikasi arren,
gero gure motxilan baditugunan, hemen gaudenon motxilan ditugunak ere pasatzen dizkiegula, ez? Eta hori garrantzitsua da. Bai. Orduan, lehen aipatu duguna, estatusak, herri honetan dauden lege edo arauak ze babes ematen duten, ze babes gutxi esango nuke. Bueno, ikusten duzue, lehenengo eremuan, Ipar Euskal Herrikoan, frantsesa esan dugu dela hizkuntza ofizial bakarra, eta euskerak ez du inongo zerbait kulturala edo ondarea dena da, baina ez du inongo efektu legalik, ez? Bigarrenean bai, Nafarroa, euskara eta gaztelania ofizialak dira, baina Nafarroako araudiarekin. Beraz, esan duguna, azkenan ofizialak dira, horietan, baina zer pasatzen da, bigarren eremuko pertsonak beste eremuetara mugitzen direnean, ez? Hirugarrenean EAEn bai euskara eta gaztelania ofizialak dira, laugarrenean gaztelania da ofiziala, baina zenbait eskubideren aitortza, zuek atarrabian osongi ezagutuko duzue, zenbait eskubideren aitortza egiten da zaio euskarari, baino dena borrokatu beharra, ez? Nik uste dut eremu hori dela benetan, 4 eta 5 eremuetan inongo lege babesik, inongo justiziarik ez dagoela, eta beroietan bizi garen pertsonak egunerokotasunean hizkuntza hori erabiltzeko borroka bat egin behar dela, ez? Aizpea pasatu bezaz. Eta, bueno, hau azaldu aurretik, gustatuko litzaidake lehen esan dugu, hori ez, azaltzearena motxila pisutsu horrena, emakume eta euskaldun motxila pisutsu horrena, eta bai, bueno, aipatuko ditudan kasuren batzuk gainera, bai badira migratutako pertsonek sartutakoak, osea, migratutako pertsonak dira, euskara ikasi zuten eta beraiei pasatu zaien egoera bat, askotan guk ere pairatzen duguna, ez? Eta gustatuko litzaidake zuek ere entzutea pixka bat kasu hauek, ikuspegi feministatik uste dudalako asko dutela esateko, ez? Hauek dira behatokira etorri zaizkigun kasuak. Adibidez, apirilaren 8 goizeko 6 aldera jaio zen gure semea. Izan genuen emaginak ezekien euskaraz. Edota ez zuen hitz egin nahi euskalo. Gu euskaraz hitz egiten saiatu ginen, baina keme deizez, erantzuten zigun. Penagarria izan zen horrelako momentu intimo eta garrantzitsu batean, euskaraz aritzeko aukerarik ez izatea zuzeneko emaginarekin. Bestalde, bere jarrera hotza eta agresiboa izan zen. Kexa bat jartzen ari gara, zuzenean, bai, eta erditzean zure hizkuntza erabili ezin ahal izatea eskubide galera handia da. Beste bat, Nafarroako gobernuaren migrazio politikoetako sailak argitaratu duen liburuzkan, editoriala, elebitan eta gainerako artikuluak gaztelaniaz. Migratzaileak eta euskara batera ezinak aldira, euskararen kolorea falta zaio Nafarroako gobernuari. Beste bat, ospitale psikiatriko infantileko pertsonal profesionala erdalduna da. Nire alaba gaixotasun larriarekin ingresatu behar izan dugu urtarrilaren 26an, eta hartatu duten psikiatra eta psikologoa erdaldunak dira. Alaba euskaliztuna da, zailtasun batzuk ditu erdaraz hitz egiteko. Alaba jasaten duen gaixotasunaren sufrimenduaz aparte, hau jasan behar izatean negargarria da. Eta azkenan, baina horrela jarraitu genezake, ez? Bularreko minbizia detektatzeko programaren barruan kontsulta nuen etxarriaran asko osasunetxean. Beste behin gaztelaniaz pasatu behar kontsulta. Ni bezalaxe inguruko herrietako emakume guztia. Zain nahi dudana da, badaudela gainera emakumeoi bereziki ukitzen diguten eskubide urraketak, ez? Emakume bezala eta gainera euskaldun bezala. Eta horri gaineratzen diogu ere, askotan emakume arrazializatu bezala eta migratu bezala ditugun oztopo guztiak, ez? Eta, bueno, guretzat zeintzuk dira pixka bat ikusten duguna, radiografia egiten duguna Euskal Herrian, ez? Batetik euskara doakotasunez eta berdintasunean ezin dugula ikasi, osasungintzako zerbitzuak ezin ditugu euskaraz jaso, ezin dugu euskaraz lan egin, gure gertuko zentroan euskarazko irakaskuntza aukera izan, hau adibidez, Iruñeko aurreskolekin gertatzen dana, Mendigorrian eta eremu mistoko beste herri batzutan gertatzen dana.
Gure jatorrizko hizkuntzekiko aitortza eta begirunea ere ezin dugu jaso. Unibertsitate ikasketa guztiak euskaraz egin, zaintza zerbitzuak euskaraz jaso ez eman, euskaraz kontsumitu, euskara ikasteko denbora izan, eta uste dut, hor, 3 puntu jarri ditut, bakoitzak izango dituela hainbat gaiko kontuan, ez? Eta, ez da pasatu, parkatu, ez? Hau da, zaharra, bueno, ez, justo pendrivean zegona sanbertzio ere zaharra. Bueno, hau gero aizpeak kontatuko du, baina bai gustatuko litzaidake aipatzea puntu garrantzitsu bat migratutako pertsonekiko eta da euskara ikastearena. Euskara ikasteko badago eremu formalean hezkuntzan gehiago edo gutxiago bermatua, baina egia da, oraindik orain, ezin dugula, benetan ikusten dugula, zailtasunak daudela euskarazko eredu bat hautatzeko, ez? Gainera, eremu batzutan euskarazko eredua hautatzeak kalte batzuk eragiten dizkigu, ez? Adibidez, hori lehen aipatu dudana, herrian eskola bat dago, baino euskaraz hautatzen dutenek joan behar dute 10 kilometrotara edo 15 kilometrotara, ez? Eta gero zer esanik ez, lanbide heziketa, unibertsitatean, euskarazko eskaintza asko zurriagoa dela. Eta, bueno, pentsatzen duzu agian Nafarroan edo Ipar Euskal Herrian, baino EAEn ere dena kolore larrosaz pintatzen diguten horretan, EAEn adibidez aurrekoan atera genuen lanbide heziketan 91 ikastarotatik 2 soilik daude ereduan. Orduan, gero ari dira esaten lan mundua euskalduntzea eta hori, jendeak ez du aukerarik, ez? Euskaraz ikasteko maila formalean. Eta bestea izango zen helduen euskalduntzea. Eta hor bai migratutako pertsonei bete-betean hartzen diela, ez? Atera ditut, bai, euskaltegietako nirekideekin kontsultatu ditut pixka bat, zenbat kostatzen den, ze diru laguntza dauden, eta ikus dezazuen, benetan pertsona batzuei ate hori euskara ikasteko ate hori izten zaiela, adibidez, hegoaldean 2 euro ordua, ordu bakoitza 2 euro ordua kostatzen du, eta EAEn adibidez B2 mailara arte da doainik, baina baldin eta maila hori egiaztatzen baduzu, bestela ez. Eta hemen dator beste baldintza bat. Eta, karo, diru laguntza hori ematen dizute, behin ikasketa prozesu guztia egin, eta behin egiaztatzen duzun. Karo, zer pasatzen da, pertsona asko gurera datozenak, edo egoera prekarioan daudenak, ez dute diru hori aurreratzeko. Orduan, nolatan ezarari euskara ikasteko eskubidea bermatzen pertsona guztiei. Gero bestalde, adibidez Nafarroan, Euskara Bideak diru laguntzak ematen ditu, beti ere 180ko asistentzia baieztatzen baduzu, hemen dago beste kontu bat ere, denbora. Ez da bakarrik dirutan, ez askotan, denbora. Egoera prekarionetan daudenak behar dutena dira txiroak diruz eta denboraz, ez? Eta hemen ere, adibidez, 400 ordutako ikastaro bati 225 euroko diru laguntza bat ematen dizute. Baina, karo, beste diru laguntza atera behar da. Eta diru laguntza hauek ere bukaeran ematen dizkizute eta aurrekontuei lotuak daude. Karo, edonork ezin du aurreratu hainbeste diru, ez? Eta Ipar Euskal Herrian. Ipar Euskal Herrian dira 4 euro ordua, bidearrean 4 euro, eta hemen komentatzen digutena da, badaudela ere kotizatuta dauden, kotizatzen duzun denboraren araberako, kotizatuta duzun denboraren araberako diru laguntzak, eta gero baita ere kontuan hartzen dela, hori ez, nola zen, lehen aipatu, astu zait. Bueno, hori, kotizatzen duzun denbora, eta gero ikasle guztiak, karo, ez daudela lanean, ez dutela kotizatu, ez? Orduan, karo, ez dute diru laguntzari jasotzen.
azkenean edo pertsonak ez dutenak naziotasun hau bestea, pertsona hori, ez dakit, hezkuntza formalean agian beraien aurrek ikasi ahalko dute, baino helduek nola egingo dute euskarara gerturatzeko edo gurekin harremantzeko, ez? Hori pixka bat, eta gero ere gustatuko litzaidake aipatzea batzutan gu geu garela, ez? Pertsona horiei ateak ixten dizkiegunak, eta esan nahi dut, migratutako pertsona bati joan alzara zerbait esanez gaztelaniaz esan dizulako ez duela ulertzen, oso ongi. Baina askotan ez dakigu ez da ulertzen duen, ez duen ulertzen, eta ja segituan gaztelaniaz goaz, ez? Orduan, beraiek ere, nik uste dut oso garrantzitsua dela, beraien ikuspuntua ere, baina nik esango nuke, sentitzen dutela, pixka bat, hori gure artean paretak batzutan eraikitzen ditugula, ez? Eta horiek, bota beharra. Da, paso emango diot aizpeari. Nik pixka bat aipatu nahi nuen euskararen ezagutzen unibertsalizazioaren kontzeptua pixka bat eskubideekin lotuta eta apur bat agurneren jarraipena egiteko eskubideak baditugu beti, kasu guztietan. Nik eskubidea daukat euskaraz ikasteko eta eskubidea daukat euskaraz bizitzeko, naiz eta bizi naizen lurraldean eskubide hori ez zaidan aitortzen. Baina eskubideen jabe naiz pertsona bat naizen heinean, ez? Orduan, eskubidea daukagu pertsona orok, lurralde batean bizi garen pertsona orok, lurralde hortako hizkuntza ezagutzeko berdindu nondik gatozen eta nolakoak garen, eskubide hori badaukagu. Baina ez zaigu aitortzen, izan estatusa, hizkuntzaren estatusa ez dalako egokia, edo hizkuntza estatusa egokia bada ere, baliabideak ez zaizkigulako bermatzen, edo ez daukagulako aukera, denborarik ez daukagulako, horretarako ez deituta, ez? Horregaitik unibertsalizazioa aipatzen denean esan nahi da hori, eskubideen aitortza bermatzea, ezagutzen unibertsalizazioa bermatzeko, esan nahi du pertsona orok, egoera orotan, euskara ezagutzeko eskubidea daukala. Eta hori bermatu ahal izateko baliabideak jarri bat zaizkio pertsona horri berdin du ze egoera soziolinguistikoan bizi zaren, edo ze egoera sozioekonomikoan bizi zaren. Orduan, gu kontseilutik horren aldarria edo egiten dugu, uste dugulako hizkuntza euskara kasu honetan guzti eskainia izan behar zaio. Orduan, aipatzen dugunean euskara herri edo hizkuntza izan behar duela, azkenean hortik, ez? Unibertsalizazioaren kontzeptutik edo lantzen alden proposamen bada. Eta ez du bereizketarik egiten, ez nondik zatozen, ez nongoa zaren, edo non bizi zaren, ez? Bereziki euskararen lurraldea hain anitza delako. Beste ideia bat ere, eta bukaeran ere lotuko dut feminismoan batzutan aipatzen den kontzeptu batekin, beste ideia bat ere, askotan aipatzen da egoera soziolinguistikoen arabera hizkuntza bat ikasteko aukera gehiago edukiko duzu, orduan, zure herria euskaldunagoa baldin bada, hor bai edukiko ditugu baliabide gehiago, eta politika publikoak horretara bideratzen dira, baina egoera soziolinguistikoa ez bada ona, politika publikoak ere adaptatu egin behar da egoera soziolinguistikoari. Eta orduan, uste duguna da, egoera soziolinguistikoak ere iraultzeko eta aldatzeko politikak jarri behar direla martxan. Eta orduan, zuk aldatu egiten duzu egoera, ez? Eta orduan, hor badago
azken urteetan Kontseilan eramaten dugun bidea eta pentsatzen dut feminismotik ere etorri zaigun kontzeptu dela ahalduntzearena eta euskara ere behar duela bere ahalduntze prozesua aurrera eraman. Orduan, uste dugu oso importantea dela ezagutzaren universalizazioaren berme hori edo aldarrikatzea eta horrekin batera ezinbestean erabilera bermatzeko edo zuk dakizun hori, ikasten duzun hori erabilia izateko espazioak ere bermatuak izatea. Eta hori botere publikoek daukate horren ardura edo erantzukizuna handia, ez? Guk Kontseiluan euskalgintzatik edo saiatzen garena da botere publiko horiek egiten duten politikak edo proposamen berriak edo eskaintzen zentzu horretan, ez? Bueno, hau da pixka esateko ze garrantzitsua den eragileen artean saretzea eta ze garrantzitsua den, guretzat adibidez gaur hemen egotea eta mugimendu honek ere egiten duen ekarpena eta euskalgintzatik ere egiten den ekarpenean elkarbideak edo aurkitzea, erantzun amankomunak emateko eta dagoen egoeraren aurrean proposamen eraldatzaileak edo eskaintzeko, ez? Hauek dira Kontseiluan dauden bazkideak beren ahal eta ezintasun guztiekin egunerokoan bere alea jartzen saiatzen ari direnak eta hemen esan ditudan ohar hauek edo konpartitzen dutenak, ez? Badaude esperientzia batzuk, orain etorrita pixka bat kanpo Euskal Herrian bizi den migrazio edo prozesuari bere ekarpena egiteko edo UEMatik egiten ari da saiakera bat, udalerrietatik, beraz eremu txikietatik, saiakera bat egiten ari da euskara, lehen esan duen bezala, eskaintzeko kanpotik datorrenari. Askotan, Ipar Euskal Herrian hori evidentea da, euskara ez zaio eskaintzen euskaldunari ere ez, ez zaio eskaintzen Euskal Herrian bizien herritarrari eta ez zaio eskaintzen, nola ez, kanpotik etorriko denari ez. Ez bada, herri iniziatibaren bitartez egiten den ekimenen bitartez. Baina badaude udalerri batzuk, saiatzen direnak hainbat bide edo irekitzen kanpotik datorren, urrunetik datorren herritar horri euskara ere berea dela ere, berea izan daitekeela ere emango diona, ez? Eta eskaintzen dira harrera protokoloetan euskara badagoela, euskara ikasi dezakela, bideak daudela, bere aurrak ikastolan ziritzakela. Badaude esperientzia txiki batzuk, udalerri batzuetan, horren kezka daukatenak eta aurrera eraman dutenak. Baina esaten dudan bezala, esperientzia txiki eremu batzuetan, batzuek edukiko dugu zortea aniztasun hori euskaratik bizitzeko eta hortik ere aberasteko, ez? Baina oraindik oso urriak dira eta oso badago ere beste bilgunetik ere egiten da, ez? Edo herri ekimenetatik ere egiten dira hainbat indar eta egia da bilgunetik ere hainbat ekimenetan ere euskara kanpoko horri ere eskaintzeko jarri diren ekimenak edo egin diren ekintzak susurlarien adibidez, garrantzitsua dela, ez? Badaude horrelako adibide txikiak, baina botere publikoetatik uste dut oraindik baditugula hobetu beharrekoak eta erronka handiak, ez? Dauden baliabide kasu askotan ez diote harrera egin behar dion emakumearen egoera sozioekonomikoari behar bezala erantzuten. Ez dituzte emakumeen zabalkuntza anitza behar bezala kontutan hartzen. Hau da, lehen aipatu den ere, ze egoeratan etortzen da pertsona hori, lehen aipatu dagunek ze egoera ekonomiko dagoen eta eskaintzen diren politika publikoak ez diote erantzuten benetan egoera ekonomiko horri, baina ere bai denbora faktoreari ere, zure egun osoa pasagarren duzu edo aurren hezkuntzan edo lan bat bilatzen
eta 12 ordu lan egiten, gehi beste 10 ordu etxan lan egiten, euskara ikasteko, esaten zu begira barkatu, baina eta nire umeak eduki dezala nik eduki ez dudan etorkizuna, eta simplenera eramango dut, eta eskola katoliko espainolera sartuko dut, eta nire esan problema gehiago. Orduan ez da errazten inondik inora bide hori kanpotik etortzen den emakume horrentzat, ez? Orduan, jadanik emigratua izatea zailtasuna baldin bada, emakume emigratua izatea ere latzagoa bihurtzen da, ez? Hori zen pixka bat orokorrean aipatu nahi nituen oharrak, nire ezjangitasun guztitik, pixka bat zuekin konpartitu nahi ditudanak, eta pentsatzen dut Jasminek ere bere biziplenetik ere gehiago azalduko dituela, eta noski zuen oharrak lehenengo igual, bai, nahi genuena da Jasminen aurretik ere beste emakume batzun ahotsa jarri. Orduan jarri dugu bideo txikitxo bat, ez dakit nola entzungo den. Hau gero egingo duguna da. Igual bideotxoa entzuten dugu, gero Jasmini ematen diogu hitza, eta gero nahi dituzuen galderak eta dena uzten ditugu, eta badugu ere gure ideia zen taldetan edo jartzea eta pixka bat eztabaida sortzea, bai? Ea ongi entzuten den. Ni Maria naiz, Kroatiakoa naiz, eta hemen zestoan bizi naiz 3 urte. Došli smo ovdje i mislila sam ovo je Baskija i trebamo svi pričati baskijski, jer u suprotnom bi jezik mogao izumjeti. I mislim da je to važno i za Baskice, a i za nas strance koji smo došli ovdje, pričati neki drugi jezik, možda stariji jezik ili teži jezik, ovo je neki sadržajnosti. Kaixo, ni Sisi naiz, Eslovakiakoa naiz, baina 3 urtez Markinan bizi naiz. Myslím si, že jazyky ľudia a kultúra sú veľmi vstupné, a keď chcete naozaj spoznať človeka, tak je skvelé, ak rozprávate aj jeho jazyku. A navyše, môj manžel, moje deti a všetci moji kamaráti rozprávajú baskicky, takže či chcem alebo nie, baskičina je súčasťou mojho života. Egunon, Jelisaveta naiz, eta masi urte ditut. Ukrainetik dator, baina bihurtzen euskal naiz. Orain dela 4 urte eta nintzen tekiče da. Мне пришлось учить русский, чтобы пройти школу. Я ничего не знала, когда сюда пришла. Я не знала ни испанский, ни русский. Со мной была одна учительница, которая помогала мне во всем. И благодаря ей я сейчас могу свободно разговаривать без никаких. Ni Silvia naiz, Argentinakoa naiz, eta gutxi gora bera, 15 urte daramatzat nuen Nafarroan. Soy Silvia Manesi, soy argentina y llevo viviendo en Navarra unos 15 años más o menos. Desde el primer momento en que llegué tuve mucha ilusión por empezar a estudiar euskera. Soy pediatra y entonces es muy importante para comunicarse con los niños poder tener cierta fluidez del idioma. Y bueno, con esa ilusión y con la ilusión agregada de que nació mi hijo y sé que voy a estar siempre ligada a este pueblo, a esta cultura, y entonces para mí era muy importante poder comunicarme con la gente de aquí en euskera. Y bueno, la verdad que a veces tenemos la idea de que estudiar un idioma es la gramática y solo eso, esa es la parte más dura, pero es mucho más que eso. O sea, es profundizar y conocer una cultura y al final es hacer que tu mundo sea un poco más. Olá pessoal, sou Sandra, estou aprendendo euskera porque gosto e é uma maneira de conhecer a cultura deles e também me comunicar com as pessoas e me parece um idioma muito bonito. E animo a todos que querem aprender, que parece difícil, não é? E quando a gente tem vontade, tudo é mais fácil. Bueno,
pixka bat hori, ez, aipatu dugu pixka bat beltza bezala, ez, dituzten oztopoak, baina garrantzitsua iruditzen zitzaigun ere, beraien ahotik entzutea pixka bat, beraiek hala ere oztopo guzti horiei aurre egin dietela eta horrelako kasuak ere, ez, zergatik ikasi duten euskara eta ze garrantzitsua izan den beraien bizitzetan ere, ez. Da, orain igual, Jasminek uste dut baduela asko esateko ere. Ni ez naiz aditua, ez dut oso argi edo garbi hitz egiten eta ez dituten beltzen dato maravilloso, baina zuekin konpartituko dut pixkan nire esperientzia, ez? Eta, nondik natorren, nire esperientzia euskararekin eta oin arte hausnarketa txikitxo bat egin dugu elkarrekin, ez? Beraz, ni jaio nintzen Marseilan, Frantziako hegoaldean, 1996an, Mediterraneoan, eta hori oso garrantzitsua da niretzat, ze Mediterraneoan jaiotzeak eragin asko izan zuen nire bizitzan, hizkuntzekiko harremanarekin batez ere. Eta, gogora ezagun Marseilla Mediterraneoko ate bat da, orduan kalean 11 hizkuntza entzuten dira, benetan. Ez da klitxe bat, baldin bazabiltza kalean entzuten duzu araiera, frantsesa, espainola, italiarra, korsikakoa, edozein hizkuntz. Orduan, nire gurasoak jaio ziren Argelian, 90ko hamarkadan. Garaian, Argelian zegoen hamarkada beltza deitzen duguna, da terrorismoaren hamarkadan. Orduan, erabaki zuten Frantziara joatea. Eta, jakin behar dugu, haiek bazekitela frantsesa da. Ze, 120 urteko Frantziako kolonismoaren urratsa, ez? Orduan, menperatzen zituzten bai arabiera, bai frantsesa, eta nire aitaren kasua, eta bere hizkuntza, ez? Eta, gu nire anaiekin, jaio ginenean gure gurasoek nahi gabe edo, erabaki zuten frantsesez egitea dena. Badakit, modu on batez egin zuten. Hada, bi esparrutan bizi ginen. Eskolan eta lagun artean eta kalean dena frantsesez, bitartean etxean entzuten genuen arabiera. Jakin gabe ez dela arabiera, baina entzuten genuen. Eta horregaitik, ikasi geniten hainbat zakit oinarrizko esaldia, aginduak edo mitiko, olako hitz mitikoak, baina jakin gabe arabiera zer zen. Eta, laburbilduz barkatu, nerabe izan arte nuen beste hizkuntzarik erabiltzen, frantsesa soilik, baina oso argi neukan mugak existitzen zirela. Oda, etxeko arloa, etxeko hizkuntza eta kanpoko hizkuntza. Eta nik uste paralelismoa egin ezaigu baita ere hemen Euskal Herrian, zein da etxeko edo zaintzeko hizkuntza, ez da gero administrazioaren hizkuntza. Eta nik uste nire gurasoek muga hauek ez zituzten egin aproposa. Horrela eraikin ziren, baina modu ez kontziente batez. Baina argudioa oso argi da integrazioa. Nik integrazio hitza ez dut bat ere gustuko. Ulertzen da pixkat, nik aldatu behar dudala, ez? Identitatea eta dena kultura bertako bihurtzeko, eta ni ez nago ados honekin. Integrazio baino, ez dakit nola dituko nuke. Ez dakit daukazte proposamenak. Komplementazioa, elkar ulermena, ez? Edo integrazio soilik, hitz honek soilik esan nahi du norabide batean, ez jarraitzen du. Nik zuei eta ez zuek niri baita ere, ez? Orduan, hainbat hamarkada daramatza Frantziako estatuak barkatu politika hori erabiltzen, integrazio politika. Oda, frantses hizkuntza oso ongi ikasi eta Frantziako gizartean Frantziako gizarteak onartuko zaitu, ez? Baina politika horrek zapaltzen ditu beste hainbat elementu eta haien artean hizkuntza. Bai atzerritarron hizkuntza, oroar arabieraz, edo wolof, senegaleko kasuan, edo txinera, baina baita ere, deitutako hizkuntz txikiak, duela gutxi onartutako legea, edo ia onartutako legea, ez? Okzitainerarekin adibidez, nik ez nuen izan aukera hori ikasteko okzitainera, naiz eta Marseillan jaio, baina espero du,
heldu den hamarkadetan umeek izanen dutela aukera hori. Orduan, euskararekin zer? Ni etorri nintzen hona duela 2 urte, 2019ko maiatzan, ia beteko ditu 2 urte hemen Iruñan, eta etorri nintzenean proposatu zidaten zuzenik, izan duen aukera hori zuzenik izena emateko euskaltegi batean. Eta orain arte jarraitzen naiz joaten euskaltegirat. Eta, bueno, aitortu behar dut nahiko frikia naizela, hizkuntz frikia naizela, orduan pues nahiko zorte handia izan nuen eta nik uste nabaritzen dela. Eta joan nintzen baita ere barnetegira eta hasieratik izan nuen aukera hori saretzeko. Eta dena egiteko euskaratik, ez? Bai lagunak, bai lanean, bai, sareak orokorrean. Eta askotan galdetzen didate, ez da ekarri dizu euskarak, ez? Zure bizitzan, zer da euskara zuretzat? Aipatu bezala, sareak egin, lana, lagunak, baina ez dakit, sentitzen naiz batez ere onartuta gizarte batean. Ez modu bat esateko, oso ongi hartzen ditu poteak lagunekin, bai. Baina orokorrean hartzen dute pertsonatzat eta ez dute ikusten atzerritar bezala, ez? Edo emakume bezala, edo, askotan gertatzen da baita ere, frantziarra bezala, ez? Da, euskalduna naiz zuek bezala, edo. Barkatu, eta nik usteet, nolabait derrigorrezkoa izan beharko lukela, ez dakit, nik grina dut hizkuntzarekin, baina beste pertsona guztiek ez daukate hori. Nik dauzkat privilegio batzuk, izan nuen diruaren privilegioa, izan nuen aukera ordaintzeko euskaltegiko matrikula, eta bakio ez dela bat ere merkea. Ni horrokonea ikusten baldin banozue, ikusiko duzue ez naizela ez da beltza, azala zuria daukat, eta beste privilegio bat zenik banekien gaztelania. Eta frantsesa badakit, orduan Europako hizkuntzak, ez? Eta honekin neukan oinarri potente bat, errazago sartzeko, ez, euskaldunon gizartea. Eta ez da inoren mundu guztiaren kasua. Orduan, nire esperientzia berriz erabiliz, galde dezaket nire buruari ze gertatu ahalko litzateke tuterara, ez, iritsiko banintz, edo leitzara, edo ondarrura. Ez dakite, esperientzia izan elitzake oso ezberdina. Bai eskubide linguistikoa, ez, Baionan, tuteran, edo zerdakitik mutrikun, ez? Eta familia atzerritarra baldin bazara, ez soilik emakumea gazte bat, baizik eta familia osoa, ze gertatzen da, ez? Non matrikulatzen dituzu zure umeak, ze baliabidekin, ze laguntzarekin, aurrekoan aipatu genuen euskaltegia eta diru laguntzak. Niko oraindik ezin dut, gola gutxi arte, ezin nuen eskatu diru laguntza bat, zergatik ez nagoelako erroldatua Iruñean. Eta nik badaukat Espainiako nazionalitatea, nana. Atzerritarrek horrokoan ez daukate, eta badakigu ze bide luzea den hori lortzeko nazionalitatea. Orduan ez baduzu nazionalitatea, ezin zara erroldatu. Ezin bazara erroldatu, diru laguntzarik, ez. Orduan, ondorio asko atera ditzakegu. Ondorio soziala, ez? Harrera tresna, euskara harrera tresna bezala, sortzen, antolatzen du pixkat hiri baten edo herrialde baten mapa. Ze auzoetan asko hitz egiten da euskeraz, eskolaren arabera, ez? Eta ez badago D-ereduko eskola bat nera auzoan, sortuko dira, deitzen ditugu getoak, ez? Eta gu gero kesatuko gara, zergatik atzerritarrak geratzen dire beti haien komunitatea artean, zergatik ez dira integratzen, zergatik ez dira partekatzen, ez dute partekatzen gurekin. Ez daukatelako guk daukagun tresna, ez? Baita ere, feminismoaren prismotik pentsa dezakegu hori. Hizkuntza irakasten denean, nortzuk dire onura lortzen dutenak, orokorren gizonak, ez?
gizonak joaten dira lanera edo eskolara, eta daukate eskubide edo privilegio hori ikasteko, eta emakumeak lan merkatuaren oso urrun etxeko hizkuntza, eta aipatu genuen etxeko hizkuntzaren esparruan. Kasu ez dut esaten galdu behar dela ama hizkuntza. Kontrarioa, herrialde berriaren hizkuntza ikasi behar dugu bai, elikadu eta mantendu gure ama hizkuntza. Eta ematen du sensazioa, niri ematen dit sensazioa, gaztelera da bide bakarra emakumeak etxetik atera eta gizartean parte hartzeko. Orduan, gainera emakume kanpotarrak ekimenak, kanpotarrentzat ekimenak bertako emakumeak antolatzen dituzte, baina emakume kanpotarrak partean hartu gabe, ez dakit ongi azaltzen naizen. Eta gero kesatzen gara ekimen hauetara ez datozelako, ez? Niri, ez dakit, izan duen inpresio hori, baina da, inpresio oso pertsonala, maiatzaren 8an adibidez, edo hainbat ekimenetan, hainbat kolektiboetan, edo bai talde militantetan, nolatan, aipatzen ditugu dekolonitatea, emakume atzerritarrak, baina ez dira agertzen. Eta irudikapena ez badago, oso zaila da identifikatzea. Beraz, nik usteet orokorrean, emakume gisa, beste saldo bat egin behar dugula, ez? Odoa, ez dakit onartu, eskua eman eta irudikapena batez ere. Bestaldetik, aipatuko ditugu oztopoak edo, uste ditugun oztopoak direnak, ez? Zailtasuna, euskararen zailtasuna, mito hori, euskara oso zaila dela. Nik uste dut, ez dagoela hizkuntzarik zaila, baizik eta hizkuntza ezberdinak. Guretzat, ez dakit, txino oso zaila da, ez? Edo arabiera oso zaila da, niretzat bada. Bestaldetik dirua. Ez gara, ez dugu guztiok bizitza berdina, berbera, orduan bakoitzak bere diru baldintzekin, eta diru laguntzaren kasuarekin aipatu duguna, legitimitatea batez ere. Nik izan duen zalantza hori, zeren, zeni ez banintzen hemen jaio, ze puntutaraino ez deitu alnau zuen euskalduna. Bakizu hori dela impostore sindromea, ez? Orduan, hori nola konpontzen da. Nik uste euskaldunen ardura dela baita ere esateko, lehenengo hitz eginen dizut euskeraz. Esatuko naiz egiten euskeraz. Esate baterako nik egiten dut lan justizia jauregian, eta sartzen naizen bakoitzen erakusten dut nire lana. Eta nire izena eta abizenak ez dira ohikoak, ez dira hemengoak, baina diren nire aizena eta abizena. Beste herrialde baten izanen dira ohikoak. Eta, behin baino gehiagotan, langile batek errantzidan, ze izen arraroa, ez? Baina aurrean, ze izen arraroa. Ez esango izen arraroa. Eta, nik erantzuten diot euskeraz. Behin, erantzun nion bati euskeraz, zuk dakizu euskera, zuk! Eta zuk hori, mini egin zidan, ez dakit, zuk hori zer esan nahi du, ez? Izen hauekin ezin zara euskalduna izan? Da, adibide bat. Azken oztopo bat, esanen nuke nola atzerritar askok hartzen dute euskara privilegiotzat, ez? Ja falta zaigu gaztelania ikastea, orduan imaginatu euskera. Hau da, privilegio bat. Hala, euskaldunen zerbait, ez? Pixkat zirkulu elitistako elementu bat bezala. Orduan, nik uste interesgarria dela baita ere egiteko konparaketak, segun eta ze puntutaraino, baina euskera hizkuntz koofizial bezala beste herrialdetan, esate baterako. Emakume senegaldarrak ez, nola etxean hitz egiten dute wolofez eta kalean frantsesez, ez? Ze esparrutan mugatzen ditugu. Etxekoa, eskola, familia, administrazioa, ez? Ze zentzutan hizkuntza elitistatzat hartzen dugu, ez? Eta nola aldatu rol hauek.
medikoaren gana, zuk aipatu duzun bezala, nola zenbat familia migratzaile kostatzen zaie bertze hizkuntz batean mintzatea edo azaltzea. Eta baita ere hizkuntza esparru intimoa, emozioak, nola ze hizkuntzetaz partekatzen ditugu emozioak, sentimenduak, eta emakume gizartetan zirkuru pribatuetan emakumeek normalean haien artean ze hizkuntza erabiltzen dute, eta zergatik ez dago modurik hori aplikatzeko beste esparrutan. Orduan, bukatuko dut pixkat hausnarketa honekin, nola hurbildu euskarari estatuaren hizkuntzaren bat menperatzen ez duzunean. Hau da, administratiboki ze hutsune bete behar da. Nik argi dut Nafarroako gobernuak bete beharko lukela hutsune handi bat, gobernuak, administrazioak, baina gu ere bai, biztanleri gisa, bai eskolan umeekin, baina bai gura adineko jendearekin, besterik ez. Eta aldatu begirada batez ere. Integrazio ez da bide bakarra, ez da onena. Horrekon galetu dizuet ez hitz erabiliko zenokete, adibidez, inklusibitatea. Nik inklusibitatea gustuko dut, bi norabidetik mugimendua da eta elkarpena da. Eta honekin bukatu. Ez dakit galderarik, badute? Bota lasai, Bai, Bai. galderarik edo ez dakit, hausnarketak nahi duzena. Jarri.